Dijoaz, bai, bizi garai hortan bizi danagatikan eta baita behaien barne nahi horiek bultzatzen ditulako. Eta pixkat hori da, ez dakit, kontatu aldana edo usten detena kontatu aldana. Bai. Bestela spoiler egin dugu. Bai, spoilerra da, bai. Beti naztitut termino... Zinemaz ez dakizu asko, baina bazaude sartua. Sartu zaituzte bentsat. Baitu hainbat kontu ere film honek paisaiak, erakusten dituen paisaiak. Hori ere bada garrantzitsua, ezta? Bai, guk, hasi ginean pelikula nik garbi neukana, bai, bi pertsonaiak, oinarrizko trama bat, ze bidai ingo zuten, nun hasita, nun bukatuko zen filma, eta baita lekuak, ze lekutatik pasako zian, niretzako zerbait esan diaten lekua dira, eta zerbait sentiarazi nauten lekuak, eta orduan, leku horiek izatu nahi izan ditu, behintzat nire impresio horiek pelikulan, nola esan? Islatzea, ez bai. Eta bai, eta pelikula, paisai aldetikan, bai azten da pixkat ilun xamar, baita nola pelikulare kronologikoki, aro guztiak hartzen dituen. Lauak bai. Bai, azten da urrudazken partean, gero negua, eta pelikulare paisai aldetikan bai da pixkat azten da iluna, hor sasi artean, eta gero irekitzen doa, eta paisaiare irekitzen doa. Bai, ondo dago, pizgarri batzuk azaltzea bentsat animatzeko jendea bitxirula ikustea. Konpromisoan jarriko zaituztet biek, ez? Batetik zuri galdetuz, Jonekin, hemen dagoelako bera, bestela Iker Arrasakin ere, nolakoa izan den lan egitea? Gustora, lehenengo egunak, nik esan zenun, hori nire trombo irakasea dalako, eta... Zelako hori da, ja aurten ez. Eta hori, baina gero, grabazio egunak eta gorrak izaten dira, orduan, hor batzutan, azkenean nekatuta, eta ez dakize, ni zuzendari bezala, igual gauza asko exigitu nahi dituzu, gauza asko grabatu nahi dituzu egunean, eta gero bakoitzai, lantaldeko pertsona bakoitzai, bere puntua ere hartzen jakin behar da, ez? Eta nik uste hartu diotela, behar nahiz da esan latigo batekin ibili nahi zen, da nik uste nahiko egun txukunak atea diala, eta guztua, politak izan diala grabazio egunak eta... Halere, gobernatzeko nik uste nahiko zaila izango zela, Jon, ez da? Ez pentsa. Ez, Ez. Gaurkoan dago orduan aztoratuta. Bai, goizak izaten ditu horrela, nahiko eguna fuerte hasten da, gero ja... Apaltzen du, bai. Zure galdetuko zugu, Jon, ea zer nolako izan den, aipatu duzu latigoarekin ikusi zaitu dela, berak esan du ezetz. Nolako izan da lan egitea Inigorekin? Atsegina izan da, gaina ezagutu ez beste Inigo bat, zen oso argi zeukan bere helburua eta horrela ez, eta Inigo gustatzea gauza bat daukana, eta da gauza guztiak kuestionatzen dituela, ez? Orduan, irakasle bezala hori da oso nekegarria, ez? Denbora guztian egon behar zera, esan duzu, zer du da, ostia, badator hau, mekabuela. Ez, baina, eta hori ikusi nuen, oso argi bere helburuekin, eta ondo, estutuz, egin zuen Jainkoa bezala, estutu, baina itu gabe. Eta ez zinen ito? Ez, nitotzea zaila da, baina, gustu bat izan da, eta aprobetxatu nahi eta agurtzeko Iker, zeren ez dago hemen eta falta motatzen dut, gure Iker handia. Zeren denbora asko konpartitu zuen berarekin? Eta momentu asko. Nire bizitzako zenbait alderdi birplanteatu ditut Ikerri esker. Hori bentan, esan mukatsua da. Hasieran aipatu duzu pixkat, baina sekula pentsatuko zenuen zinemaldian izango zen jera? Ni egon nahi zinemaldian, ni jot... Modu honetan, aktore bezala. Ez ni modu txarrean, ez nahi sekula, beti modu honetan, baina ez, egon nintzen talde batean jotzen nuena, jazz big band batean, tromboia, eta orduan egon ginen hori dela urte pila bat, 10 urte, 15, horako zerbait, zinemaldian joden nolako zinemako musika, eta orduan gero egon ginen, hor txiki parti bat zegoen, da egon ginen Jon Malkovitzekin, eta horreraino esan dezaket. Eta urten dator berriz ere? Esango diot, hello Jon, tokayo, how are you? Beraz, bigarren esperientzia baino diferentea, argi dago. Bai, eta ez dakit azkenekoa, baina ikusiko dugu. Momentuz, dirudi baiet, zen hor badago seguriadeko bat niri begira denbora guztian. Bai, nik ere ikusi dut egia. Baina, barkatuko diogu ez du, gizajoak ez du beste zer eginik eta... Ez, eta hemendik gaina ez dut uste ies egingo duzunik zaila daukazelako. Ez, hori da.
Zure ere galetuko dizut ino, zeren, noski, laburrak egin dituzu, eta, bueno, bestelakoak, azkeneko gainera Big Boyren dokumentala bera, baina, bueno, zinemaldian zaude, eta lehen film luzea, zinemaldian eukitzea, zinemira sailean, esanguratxo behar du izan. Bai, bueno, ez egin nahi ilusio handi jaintzin, zelen komentatzen genduna, gertatu lehike horrelako lana indageo eta kriston esfortzua indageo, pelikula bukatu eta hor kajoi batean gelditzia, ez dakit, zabaltzeko era, pelikula bat zabaltzeko era zaila da, eta ez da musika bezala, musika azkenean diskoa ateatzen duzu, jendeak maketak edo entzuten ditu, o irratian zerbait, baina pelikula bat moitzea zaila da, eta orduan zinemaldian hautatu izatea guretzako kristona da, ez? Bintzat hemen ikusiko da, eta pantaila handilean, eta ilusio handia egiteko. Zure referentzia batzuk ere aipatu nahi ditugu, zeren Baldeiken eseinetako elkarrizketa batean aipatu zenuen Albert Serra eta Lisandro Alonso dituzula referentzia garbiak. Zer nabarmenduko zenuke haietaz? Bueno, haiek dazke pelikula desente bidai batei buruzkoa, eta orduan hoien pelikulak ikustean, deskubritu nun, ez dakit, beste erabateko zinema bat, non igual tramak edo argumentuak igual ez daukan hainbesteko garrantzik, baina bai irudiak eta zineman hizkuntza bera, ez? Eta orduan hori interesatzen zitzaidan eta referentziatza hartu ditut. Gero pentsatzen dut beste referentzi batzuk ere izango diala, ze beste pelikula mordo bat ikusi izan dut eta beste zuzendari asko jarraitu ez, baina horiek bai izan ditutela referentzi bai. Jakina da, irakurtzen duenak bitxibularen informazioan agertuko dela Iñigo Garcia berez arkitektoa dela. Berez arkitektoa zara, baina egia da, gustatzen zaizula saltxatzea ez bakarrik zineman, musikan ere, Big Boy taldearekin harreman zuzena duzulako, baina ez dakit, nondi dator, ez dut esango jauzia, zeren dena da posible bizitza honetan, eta afizioa eta ofizioak beti ere elkartrukatzen dira, baina nondi dator bizu zinemari lotura hau? Esan dizutena guk laburmetraiak eta aspalditik amanik ezagit, igual lehenengo laburmetraia guain dela 15 urte o ingo gendun, eta beti izan dugu bainik eta Joselu pelikula honetan argazki zuzendari bilidana, beste batzutan Bilonarkian izan ditugu laburmetraiak, eta nik hori hor beti izan dut. Garai batian, arkitektura hautatu nuen karrera bezala, baina behin deskartatu gabe horrelako lanak ere nahi nituen da egiten ditut. Karo, guain momentu honetan luzemetraia. Luzemetraia egiteko behar dezu ilusio handia eta denbora ere bai, eta orduan ja ez dakit luzemetrai gehiago egin ahal izango dituten. Baina hori hor beti egon da, eta musika, musikare aspalditikan jotzen de tromboia, eta hori, musika talde batean jotzen de. Ondo gainea, Hori ja. Hori irakaslak esaten badu soinale hona da. Eta hori, ez dakit. Aipatu duzu film luzea, nabizikoa izanik, bezalako saiakerak ere egina dituzula. Ez dakit, emaitzaren ostean ematen dizun indarra jarraitzeko salseatzen, laburren bidez, filmen munduen bidez. Ez dakit, ez guantxe hemen gaude eta nik ez dakit gero... Eta postutzen naiz. Ez dakit, normalian gertatzen zait, horrelako gauza bukatuta gero, resaka pixkat eukitzen dezu, eta igual, ez dakit, hilabete batzutan, igual beste gauza batzuta, igual musikai gehiago eman, edo beste kontu bat eta gero igual berriz sortzen zaizu, ez dakit, idean bat, edo esatezu gogoa, baina berriz kargatu behar dituzu pilak. Eta orduan ez dakit, hemendik pare bat urte eta edo, de repente, pulsio hori izango deten da, edo ez dakit, orduan ezin dizut erantzun, ez dakit. Hemendik aurrea zengo deten. Jonekin jarraituko dugu, zeren, jakina da, zu musikera ere bazarela, eta musika irakaslea, aipatu zu Big Bandetan aritua, aipatu dezakegu ere Fermin Muguruzarekin jotzen aritua ere bai, eta saltxeroa esango dugu. Ez dakit aurrera begira, filmerik ez dut uste akaso aurrera begira izango zunik hor egiteko, baina jakineko nuke proiektu berriren bat zeren berpiztundeko musikaren inguruko lan bat ere plazaratu zenuen. Ikusten dokumentatu zehala, Ez que, karo, Googleekin, Googleekin eta akaso bestela ere bai, baina... Bestela ere bai, ikusten ja... Oso ondo. Bai, ez dagoena da, Jo Trombon, uste duzuna baino gehiago baino tira jarri? Bai, Bai. Bueno, ez dut uste, baina tira. Ez, nire iruditzen zait, pertsona batek danetik egin behar duela, ez? Esan dizut lehen, berdin arrai bat hartu,
edo zein gauza, berdin sinfonia bat idatzi, edo txabola bat eraiki. Niretzako gauza bera dira, zeren personak denetik egin behar du. Poterean daudenei interesatzen zaie gauza bakar bat egitea. Lasai, Inigo, lasai, Ja ikusi, esan de poterea eta ja kojonatu da, lasai, neurtuko dugula. Ez, baina egia da, persona bat edo ez daukazu denborari pentsatzeko lanean zaudela, edo ez daukazu gogorik ez ere egiteko lanik ez daukazulako. Eta lanean dagoenak ez dauka ilusiorik ez ere egiteko zen dago leher eginda. Eta lortzen duena bizitzea gustatzen zaionaz, bukatzen duena askatuta egun guztia gauza bera egitea. Orduan, joder, beti gaizki, orduan, gauza desberdin asko egitea da zoriontasun iturrik handiena. Netzako, serioa naiz jartzen eta barkatu, baina netzako egiputa hori da. Eta berdin berpizkundeko musika, eta edo ska, edo reggae, edo aktoreko edo hori kamera horrean jarri, edo gauza bera da. Egin behar dugu denok denetik, eta gauza bat egiteko bideak ez daudenean asmatzen dira. Eta hori da netzako ekibarden jarrera, bizitza puta hontan. Biderik ez badago, bilatu, eta ez badituzu aurkitzen, sortu. Nolabait, do it yourself ingelesez. Punk jarrera. Bai, argi geratu da. Nik ezin dut krestarik jarri eta kalboa naizelako, baina jarrera hori hor daukat, bai, oso txertatuta. Aipatu duzu deneterik egin behar dela, ez dakidana da, zinemaldira etorriko zaren filmak ikustera? Ba, ez dut uste egia esango dizut, zeren garai hontan, urtaro hontan gauza garrantzitsua dauzkat egiteko, eta segurazki ezingo, etorriko naiz, nire pelikula ikustera, naizelako narzisista, aktore guztia bezala. Ez, niri, zei gustatzen nire burua ikustea, entzutea musikan bai, baina ikustea bideoan, bueno, ez da katarazorik, askori zai gustatzen ni ikustea, edo, nire burua ikustea. Norberak berea ikustea. Da, hotxa bezala, zai gustatzen entzutea, baina berdin dit, atera bar da beti erosotasun eremutik, beti hori da nire maxima, bizitzan. Zenen hile egingo gara denok, barkatu proioa mozteagatik, baina orduan denborarekin egiten dezunak hori da jola duena niretzako. Denbora da baliotsuena. Ondo, filosofia ikastaro polita eskaini. Merkea ere bai, baina. Bueno, baina zurea. Zuri galdera bere egingo dizut Inigo, azken batean zinemazale bazara, eta zinemaldian aukera asko daude, saira asko daude, denbora izaten da, behar izaten dena normalean, bat edo beste ikusteko. Aukera izango duzu, zureaz beste bat ikusteko? Saia ikusten dez, guantxe aite izan naiz, eta hor gabiltza umiakin borrokan, eta orduan tarti hartuko dugu gaurko eguna, Bilar ere aurkeztu beharra dakau pelikula. Lortuko banu beste pelikulan bat ikusi, ondo, baina ez dakit alko deten. Beste urteetan etorri izan naiz, baina aurten justu, eta pena eman dit, justu aurten hain denbora gutxikin ibiltzia, ze gaina aurten neukan akreditazioekin, beste pelikula batzuk ikusteko aukera, eta pixka saltzeatzeko, baina ez dut uste aukeraik izango detenik. Estreinaldiaren atarian nola sentitzen zara? Nola? Estreinaldiaren atarian nola sentitzen zara? Nahiko urduriz, nahi hitzeitia eta asko kostatzen zait, lotzatia naiz. Joni bezala? Joni bezala. Lotzatia naiz egia da. Eta orduan nola gero aurkeztu inberko deten pelikula, eta gero jendean galderak eta erantzun, eta pixkat urduri, eta baita jendea ze iruituko zaion pelila, horrek ere ematen dit bildurra, baina ezakit. Baina guain momentuan ondo, guain gozo ondo. Momentuz ondo, eta gurekin ere ondo ikusten denez. Zinemira sailean izango da, bitxiula, beste hainbat film izango da, eta tartean, Irizar saria horrela izango duzue lehian, batetaki, edo zer gerta daiteke, saria nik uste eta beti aipatzen dugu hemengo saioan dagoeneko zinemaldian egotea eta erakustea bera dela, gero etortzen bada ondo, noski. Baina, tira, hori izango litzateke politena, ez da, behintzat, erakustea. Bai, guretzako, lehen esaten genduna. Erresa da, komentatzen gendun, igual lana bukatu, eta guain zer. Zinemaldian hartuko ez balue, igual erraz beste inune sartzea, eta ezin erakustia, ez? Eta behintzat, lan hori hartuta, eta guretzako, topiko bada, baina bai egia dela, sari badala, hemen proiektatzea eta sala handi batean, eta nola beste urteetan ikusle bezala eta izan gehan, gure pelikula orkesten edo ilusio handia. Niretzako sari bada, horrela da. Esan bezala, bitxirula, zinemira sailean ikusgai, ikusten duzue gainera, Jon, nahiko berezia gaurko hasiera. Jarraitu.
Badakizuenez, bueno, zineman ere musika dugu, gaina gerora izango du protagonista, baina berak halako soinu jartzen digu fondotikan. Ba, eskerrik asko biei, Iñigo Garcia eta Jon Elizalde. Eta doinuekin joango gara ikustea Zinemira sailean bi txirulak izango dituen lehiakideak. Ikusi ditzagun. Kaixo, Barbara Goenaga naiz eta aurten Operación Kontxa Donostiako Zinemaldiko Belodromoan proiektatuko dugu. Nik uste garrantzitsuena esan daitekena da gure festivalean edo gure zinemaldi hontan gertatzen den istorio bat dela. ¿Cómo es este mundo del cine, verdad? Lleno de gente tan especial. Hola amigos, soy Carra, uno de los actores del equipo de la peli Operación Concha. ¿Quién cojones tú eres? ¡Hostia! Es del género de estafadores estafados, de los desfalcos. Hoy le dan el premio Donostia, ¿no se acuerda? Jordi os va a sorprender, mucho. Eñaut Castañe, Simon Fuchs, non pelikularen ko-zuzendariak. Zinemira sailean. Partage la douleur et la colère des travailleurs de Radial. Non filmarekin hemen izatea iparraletik etorriz oso pozik gira. Euskal Zinema sailan gainera izatea guretzat oso importantea zen, oso garrantzitsua. En opposition à toute forme de violence. Kontatzen du azkenean kesadura bat, eromen bat, langile munduan. Nola langile batzu, humilatuak, ezeztatuak, hautsiak direnean, noraino joetan diren eromenean gauzak zapusteko. Igorotxoa naiz eta elkarrekin Together filma zinemaldian aurkezten dugu aurten. We have a beaded symbol. Means peace and friendship. We call this in Basque lauburu. Albaola Itxas faktoriako kideak, arkeologoak, zentzu eta susmo indartsua zeuzkaten, pentsatzeko Euskal Baleazaleak estatu batuetara ingelesa baino lehenago iritsi zirela. Ez bakarrik lehenago iritsi baizik eta bertako natiboekin, indiar natiboekin, parez pareko harremanak eta elkarlana izan zutela ere. Jose Luis Barredo naiz. Ni Iñigo Garcia eta Bitxirula pelikula aurkezten dugu Zinemira talean. Hemendik baino hobeto oso zaila daukagu. Filma kontatzen du bi pertsonen bidai bat. Leku hobeago baten bila doazen bi pertsonen bidaia, ez? Esperantza horrekin behintzat. Argazkiak indar asko, pisu asko hartu du. Lokalizazio oso desberdinetan grabatu izan da eta baita ere urtaro desberdinetan. Horrela lortu duguna da pelikulan kolore oso desberdinak lortzea. Berta Gaztelumendi naiz, Emakunderen ekoizpen bat aurkeztera nator zinemaldira, Volar izenekoa. En el documental hablamos de la violencia de género de la mano de 9 mujeres que han sufrido esa experiencia, ese sufrimiento. Y ellas nos cuentan, sin ningún victimismo, dando la cara y sin maquillar, cómo empezó, cómo continuó y cómo superaron esa violencia. Y en realidad lo que cuentan es interesante tanto para las mujeres que pueden estar en una situación similar como para toda la sociedad. Aunque solo tenga una ala. Koldo Zuazua naiz, Morir pelikularen ekoitzlea. Tras la experiencia de la herida, después de la buena acogida que tuvo la película amplificada por el Festival de San Sebastián, decidimos repetir un poco el mismo esquema y prácticamente la película en un 80% está rodada en Euskadi. Y es una historia que, aunque narra el desarrollo de una enfermedad, principalmente es un análisis sobre la vida en pareja y sobre el amor. Kaixo, ni Aitor Arregi naiz, Handia filmeko zuzendaritako bat. Eta ni Jose Mari Goenaga, Handia filmaren gidoilari eta ekoizletako bat. Ne zurrak entzuten dizkiat, nola azten nahi dian entzuten diat. Guretzako gore handia da Donostiko Zinemaldian, saio ofizialen egotia gure pelikula aurkezten. Bertan pelikulan Altzoko eraldoiaren eta Bea Nahien arteko historia kontatzen dugu. Zinemaldian egongo diren beste euskal produkzio guztiekin espero dezagun euskal zineak beste behin demostratzea oso momentu honean dagoela eta ea hori urte askotan luzatzen den. Irizar saria
film guzti hauen aitortza izatea nahi dugu. Saria denak merezi dute eta. Beraz, gure aldetik, zorionak, ekoizle eta bertan parte hartzen duten guztiei herritarrontzako egindako lan honegatik. Mila esker. Hementxe segitzen dugu Zurrolako Butaka saioan, eta segidan musika eta zinema izango ditugu izpide, zeren zinema musikari gabe ze izango nitzateke eta musika zinemari gabe ere bai nahiko arraro, suertatzen zaigulako. Horretarako gurekin gaurkoan jadagoeneko musikari bat izan dugu, bigarren bat ere, eseri zaigu gure butakan, eta hori Joserra Senperena musikaria da. Kaixo eta ongi etorri. Eskerrik asko, kaixo. Aipagarri dugu bera, zeren Juanma Berasategi zenak utzi zigun azken ondare interesgarri eta polita, Nur eta Herensuaren Tenplua filma izan zen, eta film horretako musika jarri zuen berak hain justu, Euskadiko Orkestra Sinfonikoak zinemarako musikan oinarritutako emanaldia eskainiko du bihar Belodromoan eguerdiko 12etan. Eta horri buruz eta bestelako ez hitz egineko genuke zurekin, Joserra. Hasteko eta bain, noski, prest daude emanaldi berezi horretarako? Bai, atzo egon nintzen entxeguan, entxegutatu batean, eta oso gustora. Jatorrizko soinu banda grabatu genuen ari sekzioa eta pianoa, baina beste instrumento guztiak programatutak juntziran. Eta atzo entzun ahal izan nun dana osoa orkestrak interpretatuta, eta oso gustora. Eta gehiagik esan gabe ze aurreratu zen ezake? Berezia da? Soinu berria da, ezta? Jatorrizko soinu bandan bazeuden beste zati bat pop putxukoak eta beste instrumentazio bat, eta nik suite honetarako hautatu ditut zati orkestra sinfonikorako egokitu daitezken zati honenak edo, ezta? Orduan, soineko berria da eta gustora. Sortzaile zaren aldetikan, nola deskribatuko zenuke Nur eta Herensuaren Tenplua filma? Filma? Filma bera, bai. Animaziozkoa da, aipatu dugun bezala? Bai. Filma gertatzen da Txinan, Pekineko jolas parke batean, eta han elkartzen dira, ara juten dira Nur eta bere lagunak eta euren gurasoak, eta han bizituko dute zenbait abentura, ezta? Ez da, normalian animazioko filmak dira oso abiadura haundi dauzkate, ezta? Haundi daukate. Eta hau eta pelikula honek beste tempo bat dauka, eta hau esan zian Juanbak, ezta? Pelikula honek nahizula beste tempo izatea, mantsoagoa, besteak baino mantsoagoa izatea. Eta zentzu hortan ez dago mugimendu handirik edo soinu efektu handirik edo beste tempo batekin dijua. Baina historio polita dela bai esan genezake, ezta? Bai, fantasia asko dago. Lagunen bat desagertu egiten da, eta bere bilaketan sartzen dira lagunak, Nur eta bere lagunak sartzen dira parkeko atrakzioik handienan, eta hori da Herensuaren Tenplua. Eta hor barruan, asmakilon bitartez, joango dira ateak zeharkatzen eta paraje desberdinak deskubritzen eta oso abenturak bizitzen. Eta ikusi nahi duena badaki, abentura polit bat izango dela ikusgarri. Apirilean zendu zitzaigun Juanma Berasategi, ekainean estrenatu zen filma. Berarekin hainbateko izpinetan, eta berarekin harremana izan dakoa zarazu. Nolakoa izan zen film honetarako berarekin lan egitea, eta orokorrean berarekin izan zenuen sormen truke hori? Nik ezagutu nuen hain dela 12-15 urte, eta egin genuen lehenengo pelikula Paiazokeriak, eta geroztik beste 4 pelikula gehiago egin genitun, eta hau izan da azkena. Eta, gogoan dut nola lehenengo egunetik, lehenengo gauza bat esan zidana, izan berak nahiago zula bere pelikuletan, akzioa azpimarratzea, musikak azpimarratzea. Eta ez, posible baldin bazan soinu efektuak saiestea eta musikak egitea, azpimarratzea, hobe.
Zentzu hortan, bere pelikulak bi dimentsioetan egina daude, eta nahiago zuen hori musika azpimarratzea soinu efektuak baino, pixkat, bere beste garai bateko pelikulak dira, ezta? Gaurko egungo animazioko filmak oso azkar doaz eta oso espektakularrak dira. Eta Juan Barenak beste tempo eta beste giro daukate, ezta? Eta kasu honetan, Nurren kasuan lehen aipatu dutena, ezta? Esan zian, mantsoago izatea nahi zula. Euskal zineman eta animazio hori dagokionez, Juan Bak utzitako ondarea hor dugu eta nabarmentzekoa da. Zure ustez, oraindik ez zaigu horren ezaguna berak egindako lana eta oraindik ere gehiago hedatu behar dugu edo nabarmendua dagoeneko? Ez dakit, bera oso figura importantea da, ez da Euskal Zineman, berak egin zuen euskeraz egindako lehenengo pelikula, animaziozkoa. Kalabaza tripontzia. Bai, eta telebistarako zenbait serie, Txirrita eta Lazkao Txikita horiek, eta ilustrazioak, eta zenbait liburu eta diskoen azalak. Nik uste ez degula ondo ezagutzen, baina ez Juan Baren filmak, zinema eta ez beste autorenak. Nik ere, ez dut ondo ezagutzen. Eta hortaz, nik uste kasi behar degula daukaguna maitatzen eta zaitzen, eta Juan Baren obra da horietako bat. Asteartean, aipatu behar da, EZAE, Zinemarituen Elkartearen saria jasoko duela Berasategik, han izango zara? Bai. Han izango zara. Hori ere berezi izango da, nolabait aipatzen dugu bere ondare azpimarratzeak merezi duela, eta kasu honetan sari batek ere bere lana azpimarratuko du, eta horretaraz ere garrantzitsua da halakoak egitea. Bai, omenaldi guztiak ondo egongo dira, ez da biharkoa eta asteartekoa, eta hiltzanian filmotekak egin ziona, eta bai. Aipatu behar da, Nur eta Erensuaren tenplua, gure ikusentzulek jakineko dutelako, Zinemaldiaren azken 3 egunetan eskainiko dela, eta tira, bere nola bultzatuko zenuken jendea halako film bat ikustera. Aipatu dugu zer kontatzen duen, abentura bat dela, zein erritmo duen, eta ez dakit, askotan lortzen dugu animazio ere bai etxeko txikienekin, baina film honek ere bestelako adinak ere harrapatu ditzake. Bai, eta da aukera polita pantalla handian ikusteko filma oso ondo juntzan zinemaretotan, Donostiko Printzipietan, 4 aste eman zituen, eta hori euskal pelikula bateako, ez dago bate gaizki, eta animatzekoa baldin bada, are gehiago. Eta gero Zinemaldian egongo dira hor, pelikula ikusi ondoren egongo dira Toti Martinez de Zea eta Eneko Lasagasti, behaiekin hitz egiteko, galderak egiteko, aukera polita da. Aipatzeko da zu, aurten Zinemaldian bestelako kontutara ere egongo zarela. Izan ere, Irizar-sariko epain mailan egongo zara, Txaro Bordarekin eta Miren Arzailusekin. Egon zara aurretik horrelako epaimai batean, ikusi zaitugulako piano jotzen bai, erki gainera, baina halako epaimai batean sekula izan zara? Ez, lehenengoa dira. Atzo afaldu genuen elkar eta ezagutu genuen elkar, Miren eta Etxaro eta lehenengo aldia eta gogoz euskal zinea ikusteko, kritikak irakurri gabe, iritziak jaso gabe eta hola ez, batean ikusteko 6 pelikula eta gogoz. Esperientzia honetan zer espero duzu, alegia pentsatzutalare zinemira saian da behiratuko zenula ze film dauden, sinopsiak akaso irakurriko zen dituen, egin duzu lanketa pixka bat? Ez. Ez, garbi zoaz? Ez, bai. Gustoko duzu hori? Bai, normalian, ni Zinemaldian ikusten dut egunean pelikula bat edo ez naiz egunean 4 pelikula ikusten duten horietako bat. Eta egunean ikusten dut ze tarte daukat libre eta ze pelikula daukat ikusteko eta sobre la marcha. Eta zure ustez, nahiz eta ez dakizun oso ondo zer topatuko duzuen eta pixkanaka jongo zareten harrapatzen ikusi beharreko hori, epaimai lana erraza izango da, Itxaro eta Mirenekin? Bueno, atzo gustora egon ginen. Baino? Gero ez dakit lehenengo aldia da, ez dakit nola jungo dan, ez dakit. Zinemaldia bukatu eta gero esango dizut. Aipatu duzu dena dela, saiatzen zarela egunean filme bat ikusten. Pentsatzen duz euskal zineaz harago, agian bestelako ekoizpenak ere ikusteko tarte hartu dezakezula, ez dakit denbora izango duzun horretarako, baina Zinemaldian zen martxa izango duzu epaimaiko kide izateaz aparte. Bai, hori egiten den normalian, aurten zine gehiago ikusiko ez.
euskal zinea ikusi behar dut, eta gero beste pelikulak ere ikusiko ditut. Adibidez gaur, inaugurazioko pelikula, Wim Wendersena ikusiko dut, eta klausurako pelikula ere ikusiko dut. Eta besteak, ez dakit, segun nola nabilen, erritmoaren arabera. Hoxe. Bueno, jakina musikaria zarela eta kasu honetan aipatu dugu egindako musika ona eta biharko emanaldi hori gogoratuko dela 12etan dela Belodromoan, Nur eta Erensuren tenpluarena. Baina musikari izanik, nahiko genuke, nahiz eta zinemaren aste honetan gauden hemen Donostian, zure hurrengo proiekturen bat edo proiektuak labur bada ere azaltzea, ez dakit baten bat aurreratu aldi guzun. Bueno, badia zenbait proiektu hor, baina oraindik ez dira konfirmatu eta bazpare ditu esango baino, badia. Baina musikarekin loturikoak dira. Disko berriren bat bidean da? Ez, momentuz oporretan. Azken aldian saltsa esentetan sartuta ibilia naiz eta bain oporretan. Baina oporretan. Bueno, hori ere egin behar da. Josera Senperena, animo biharko, ea dena berbezala ateratzen den, ea zuk atzo izan zenuen inpresio hori ere zabaltzen den Belodromoan, eta Nur eta Erensuren tenpulak ere ikusle handana izatea Donostiako zinemaldian. Bai, eskerrik asko. Eskerrik asko eta ondo segi. Bai, zuei. Eta zu hemen zaudela, aurrera egingo dugu hurrengo bideoarekin, izan ere, Nur eta Erensuren tenplu animazio filmaz pixka gehiago jakin nahi dugu, eta zinea atariko kideek iritzi batzuk jaso dituzten filmaren inguruan, hain justu harremana dutelako berarekin, Eneko Lasagastirekin eta Miren Berasategirekin izan ziren, zinea atarikoak esan bezala, eta ikus ezagun bideoa. Kaixo, Miren Berasategi naiz, Pasai Donibanekoa eta Lotura Filmseko ekoizlea. Eneko Lasagasti naiz, Donostiarra eta Nur eta Erensuren tenploa pelikulako gidoilaria. Hontaz ja 3 bat urte edo, bai, eta izan zen, ezagutzen genuen Nur, eta bagenekien ze maitatua zen personajea Euskal Herriko haur eta gaztetxoen artean. Eta lehenengo kontaktua argitaletxearekin izan zen, Ereinekin, eta hark esan zigun, seguruna Toti ere honekin interesatu egongo litzakela, eta Totirekin hitz egin, eta horraz izan dena, berak erraztasun guztia jarri zizkigun, oso pozik jarri zen proiektu aurkeztu geniorako, eta aurrera egin genuen. Momentu horretan Totik 9-10 bat liburu idatzita zituen, eta dudetan izan ginen Nur eta Irlandar Nomoa eta Nur eta Erensuaren tenpluan artean, eta Juan Bak hau erabaki zuen zinemarako abentura gehiago ematen ziolako, eta zinemara egokitzeko erraztasunak ikusi zituelako hor. Zer ekarpen edo zer berezi dauka historia honek, begira, erakutsiko dizut asmakilo bat. Asmakilo hau da, ona loturara jendea etortzen zanean, bisita bat zala, bestea zala, berdintzun Nurrekin zerikusia izan edo ez, Juan Bak hau erakusten ziren. Eta hemen asmatu behar da, zein da kotxea dagoen lekuaren zenbakia. Hau hemen, Txinan 8-9 urteko umei jartzen zaien asmakilo bat, eta asmatzen dutena eta helduok, agian gure umetako gaitasun asko galdu ditugulako, galdu dugun gaitasun bat. Eta hori da pixkat pelikulak lantzen duena. Planteatzen ditugu jolasak, planteatzen ditugu asmakiloak. Abentura, bizi duten abentura Erensuaren tenploaren barruan frogak pasatzea da, baina frogak ez dira ez fisikoak, frogak gehiago dira norabide honetan planteatzen dira. Irudimena landu behar da froga gainditzeko. Orduan, beste hiperprodukzio, megaprodukzioen aurrean, hori da pixkat hartu dugun bidea. Eta hor dira, batez ere baita ere, liburutik gehien aldatu duguna. Liburuko 2 froga errespetatu ditugu, eta besteak aldatu ditugu norantza honetan. Prozesua luzea, gogorra, aberasgarria, polita, denetatik aukidu pixka bat, Prozesuak berak, ekoizpenak 2 urte iraun ditu gutxi gora bera, baina ekoizten hasi horretik lan gogor bat ere badago. Eta hor, finantziazio bilaketa, gidoia idatzi behar da, eta horrek urte bete edo
momentu hoberenetan urtebete irauten du, beste batzutan gehiago, ez? Bueno, guk irudiak ja markatuta bagenitun, liburua idatzita zegoen eta nahiko leialak saiatu gehi izaten Juan Luis Landak egindako diseinuari. Eta hor pixka bat hor nahiko lotuta ginen diseinu horietara eta leialak izaten saiatu geha. Eta nik uste nahiko, bera bintzat Juan Luis oso kontentu atera da, hauek esaten zuten animatzaile, zure marrazki guztiak estropeatu ditugu eta bera kontentu bat ditu da, eta pixkat horretara mugatu geha. Eta Juanbak beti esaten zidan, bidoiaren bersio diferenteak lantzen ari ginenean, esaten zidan, eko fantasia, zuk hori fantasia. Eta agian hori niretzat izan da arraroena, zen ni ohituago nagoen irudi errealekin lan egiten, eta hor, autozensura moduko bat mugak jartzen dizkiozu zure buruari. Animazioan, mugak beti daude, baina imaginatu itazkezu bestela oso zailak izango lirateken egoerak eta gauzak, ez? Nik uste dut, maiatzaren 27 izan zen, lehenengo larunbata izan zen pixka bat egun bereziena, eta nik uste dut loturako kideo inorri itzegule egun hori astuko, ez? Egun berezi izan zarako, berak hemen egon behartzuelako eta ez dagoelako, baina, nik uste dut gu bera gurekin arro sentituko zela, azkenean lortu dugulako, ez? Estreinaldi bat egitea eta zinemetara eramatea. Eta hori, beretzako da. Harrera polita iruditu zitzaigun izan zela, aurrek ordu bete aguantatu zuten ondo, interesakin gainea, begiratzen genuen zinean, ia zeintza beraien erreakzioa, ez? Erreakzio ona. Hor guztiak aguantatu zuten ordu bete isirita, ez zen batek berak ere lo hartu, gaindituta bezala emango dugu bai. Eta hemendik aurrera, espero zinetan arrakasta berdina aukitzea. Euskal Herrian, Madrilen eta Bartzelonan. Eta gero Espainian ere bere bide komertziala egiten hasia da. Ostialetik aurrera, baina ja zine batzu konfirmatu digute. Proiektuak baditugu eta horiekin aurrera goaz, aurrera egiteko gogoz aurkitzen gara. Berak Juanbak hor bide bat ireki digu eta bide hori aprobetxatu egin behar dugu eta gaina uste dugu merezi duela eta aurrera goaz, bai. Azken txanpan sartu gara Zurrolako Butaka saioan, gaurkoan ez ditugu kritikariak, adituak gurekin izango, zineman ditugulako, filmak ikusten, beraz, gaurkoan atxeen hartuko dute, baina aipatu behar dugu eta azpimarratu ere, Zurrolako Butaka hainbat edabidek elkarlanean osatzen dugula. Bai Berriak, Irutxuloko Hitzak, Gaztezulok, Zinea Atariak eta Hamaika Telebistak. Eta lantaldeko bikide gonbidatu ditugu azken txanpa honetarako. Batetikan, Maialen Goñi, Zinea Atariko kidea dugu gurekin, kaixo Maialen? Kaixo. Eta bestetikan, Urtzi Urkizu, Berriako Gaztaria eta saio honen zuzendaria esango dugu. Egunon bai. Zurekin abiatuko gara Maialen, izan ere, asmoak asko direlako zinemaldian, askorako ematen duten denbora, alba da, eta jakineko genuke Zinea Atariak zein asmo dituen aste luze honetan. Guk Atariko gure hildo nagusietako bat euskal zinemari pixkat, atea zabaltzea da eta horri lekua egitea. Normalean beste edabideetan horren beste lantzen ez diren proiektuak ere gurera ekarrita. Eta zinemaldian ere, hori da, hildo bera jarraitzen dugu. Orduan, bereziki Zinemira sailean hariko diren pelikulen jarraipen egingo dugu, baita Zinemira saile horretatik kanpo zinemaldian aurkeztuko diren euskal filmena ere, Handia edo Plagan eta beste hainbat. Eta, horien jarraipena egin, kritikak argitaratuko ditugu gure kritikari Mikel Zumetarekin, uste dut bihar etorriko dela bera saiora, eta hori izango da gutxi gora bera gure egitekoa egun hauetan. Zineak berez, bestelako proiektuak izan baditu, eta horietako bat Kutsidazu izenekoa da. Horrekin zabiltzate, eta pixka nahi nuke azaltzea ere zer den. Bai, Kutsidazu iaz jarri genuen martxan, eta asmoa zen nolabait gu geuk ez ezik, edo pixkat zinemaren industrian edo lan alde honetan ari garenok ez ezik, bestelako jendeak ere bere film gustukoenak zeintzuk ziren guri kontatzea, guri erakustea.
Eta uste dugu gainera zinea ataria atari horizontala edo parte hartzailea dela eta hori sustatu behar dugula. Horregatik proposatu genien gure irakurleei nolabait horri zuri batean beraien gustoko film baten izenburua idatzi zezaten, argazki bat atera eta gero hori guri bidaltzeko edo bestela sare sozialetara igo zezatela kutsidazu traola horrekin. Eta, arrakasta gure neurrian arrakasta izan du eta uste dugu horrekin jarraitu nahi dugula, behar dugula. Eta hori da, aurten kanpaina berriro martxan jarri dugu, spot txiki bat egin dugu pixkatori zabaltzeko eta parte hartzen dutenen artean sarrerak zozketatuko ditugu, beraz, badauka nolabait kontrapuntua ere bai, eta eskertzeko sarrerak ematen dizkiogu. Uste honik parte hartu nuela, zakian agurtzik parte hartu zuen, baita ere. Beraz, gurekin dagoeneko mailan jai daukazu, bestelakoa bilatu beharko dituzu, baina aipatu duzu bideo bat prestatu duzuela, eta justu segidan hori da ikusiko duguna. Hementxe duzule. Kutsidazu proiektua beraz, abian jarri zutena zinea atariko kideek, eta aipatu behar dugu, alaxe dela nahi baduzue parte hartzeko bidea, ere baduzuelako zuek, film bat aukeratu, eta aipatu digunez Maialenek parte hartzeko. Gubiok parte hartu dugu beraz, aukera balin baduzue egin, benetan egitasmo politia delako. Beste proiektu bat ere zineak badu, eta martxan jarri zuen Ganbara izenekoa, eta datu base bat, informazio askokoa behar zuena, gure ekoizpenak, gure zinema ekoizpenak, eta benetan hori ere ari zarete pixkanaka elikatzen eta martxa aia hartuta, ezta? Bai, epe luzera begirako proiektua da, baina, behintzat lehenengo datu bilketa egin dugu, badago oinarri bat, badaude 100 gora filmen izenburuak, beste horren beste profesionalen fitxak, eta beste edabide ezberdinek euskal ekoizpenen inguruan argitaratutako albiste eta kritikak. Bai, datu baseak badu ja pixua, baditu konsultak, jende ezberdinak ere idazten digu beraien informazioa helarazteko eta hori nolabait osatzeko eta oso ondo dijoa guk uste genuen beharrezkoa zela horrelako zerbait, azken batean euskal zinemaren repositorio edo erakusleio bada, katalogo moduko bat, zer dagoen jakiteko, ez pelikulak ikusteko, ez du helburu hori, baizik eta zer dagoen jakitea eta horren inguruko informazioa eskuratu alizatea. Eta zentzu horretan bari da forma hartzen eta oso pozik gaude, bai. Ganbara.eus. Hori da, ganbara.eus, bai, zinearekin lotuta da. Bisite du nahi duena, bentsat hor daka dokumentazio ona Euskal Herriko zinema ekoizpenaz. Urtzerekin jarraituko dugu, ondo ditu mazaizu Maialen, izan ere, gure zuzendariarekin hainbat kontu ditugu aipatzeko, eta ea zer moduz moldatzen garen. Hain justu Euskal ekoizpena, aipatu dugu oraintxe bertan Ganbararekin, eta jakina da, aurtengo Donostiako Zinemaldian ere bai, Euskal ekoizpenak lekua izango duela, eta jakineko nuke, utzi, asko diren ikusteko filmak. Kopuruz, esango nuke, iaz baino gutxiago. Iaz zinemiran askoz ekoizpen gehiago egon ziren, aurten gutxiagoak dira, estreinaldiak eta dokumental gutxiago ere badago, baina garrantzitsuena dena da sail ofizialean lehian euskarazko film bat badagola. Handia eta justu gainera handiako zuzendariak bihar Zorrelako butakan eseriko dira, igandean aurkeztuko dute handia eta nik uste gaur aurten handiaren urtea izan daitekela euskal produkzioi dagokienez, baina beste batzuk baita ere, Txirula gaur estreinatuko da, badago iparraldeko film bat, non edo ez, Simon Fuchs eta Ainaut Kastainetek zuzendatukoa, eta gero badago dokumental bat ere espektatiba handia sortu duena Elkarrekin Together, eta hori euskal zinemaren galan estreinatuko dute asteartean. Beraz, egon badaude euskal ekoizpenak Donostiako Zinemaldian, eta beraz, jendeak ondo begira ezala programazioa, oraindik ere aukera balu, baten bat ikusteko. Badakigu, zinemaldian atalak asko direla, sailak asko direla, askotan sail ofizialari erreparatzen zaio, baina, zorionez,
gure kritikari eta dituek hemen aipatzen dituzte beste sailetako batzuk, bai Perlak, Zabaltegi Tabakalera, Kulinari Zinema bera ere bai, eta urtero bada, klasiko bat ez dakit, baina klasiko bai bihurtu da azken urteetan, atzera begirakoen saila ez. Aurten balda, halakorik? Bai, aurreko urteetan bi izaten ziren atzera begirakoak, aurten bakarra. Eta Josep Losey, zinemagilearen inguruko atzera begirakoa da, eta pertsonaia interesgarria da, Harold Pinterren antzezlanak eraman zituen zinemara, Estatu Batuetan ere Sorgin Eizaren McCarthyren Sorgin Eizaren biktima izan zen, eta gero Europan ere bide oso interesgarria izan zuen, da nik uste edozein zinemazalentzat zinemaldi aukera politia izan daitekela jatorrizko bertsioan bere filmak ikusteko, eta iruditzen bazaizu bere film horietako irudiekin egindako bideo bat ikustezakegu, ezta? Tira, hementxe duzue Josu Lusiri eskainitako bideo berezia. There's no one else in all the world with green hair. I know. I'm making medical history. Who brought you up? The wind, the trees, the sun, the brook, the night. Bonsai! You are a novelist, an imaginer of fiction. The book had made me famous, the film had made me rich, and I rode the waters of Babylon in a chariot of speed. The people who know all the answers are much happier. Then why aren't you one of them? I just told you I don't like the answers. Where is God in your system of the universe? Inside us, or nowhere. In the dark forests of every human personality, there's a tiger, a sleeping tiger. There's a porpoise close behind me. It's treading on my tail. I'm opposed to violence, Morgan, but I could abandon my principles just for once. C'est quoi pour toi l'Espagne maintenant? Mais merde! C'est toujours le pays où mon père a été fusillé, non? Parce que le bruit courait qu'ils veulent nous remettre au Bosch, nous envoyer en Allemagne. You're witnessing the climax of one of the most dramatic manhunts in the history of Jacinto County. It's money that we need. My past now cuts me off from chances of action. What have you got to say for yourself? The other summer, in Arizona, I was sentenced to the chair. They didn't realize I knew the owner of the power station there. Willow, weep for me. Willow, weep for me. Bend your branches. You got everything you want, that's what you tell yourself. But inside you've got nothing. You're empty. Ice can burn too. Listen to my plea. Hear me, Willow, and weep. Tu sais, aujourd'hui, hétérosexualité ou homosexualité, ça n'existe pas. On est sexuel ou on l'est pas. I usually let a man know when I want to be kissed. And it's not so quickly. Suffragette. Psychopath. Sad as I can be. Mean. Hear me, Cruel. Willow, and Vicious. weep. Destruction. On me. Beraz, aurtengo zinemaldian atzera begirako bakarra izango dugu, eta hori Josep Lusi zinemaileari eskainitakoa izango da. Urtzi, beste berrikuntzarik izango aldu zinemaldiak? Bai, telesailak eta Netflixen pelikula bat. Ara. Sail ofizialean, Lehiatik kanpo La Peste telesaila estreinatuko dute, eta gero Zabaltegin, Leian egongo da, telesail bat Bergüenza, Juan Cabestanirena, eta hori beste pelikulekin batera ere Leian egongo da, hori nahiko gauza kuriosoa da. Oso arraroa. Bai. Eta horrekin ere, beste jaialdi batzutan ere badago zeresana eta polemika. Eta Netflixen pelikula berriz, Kobeagaren Fede Tarras. Hemendik gertu, Grosen bada kartel bat, zeresana ematen ari dana, eta ez dakigu ze gertatuko den kartel horrekin.
baina alare guk euskarazko filmetaz, beste pelikuletaz lasaitasunez hitz egingo dugu, kartelen inguruko polemikak pixka bat albo batera utzita. Bai, kartela baino gehiago aldami oso bat duzue Grossen ederki estalita eta, bueno, humorez hartuz gero, nahi bat duzue pasa eta bertan ikus dezakezue. Maialen, zuri dagokizunez, zer iruditzen zaizu oraintxe aipatu dugu, ez? Netflixen sarrera hau Donostiako Zinemaldian, telesailen moda jakina dugu azken urteetan oso barneratua nik esango nuke gizartearen eguneronoko bizitzan, eta Netflixek ere bere sarreratxoa du egin du Donostiako Zinemaldian, ez dakiz iritzi duzen. Bai, egia da telesailen parte hartzea arraroagoa dela, ezta? Bueno, badakigu edo behintzat, zuk esan duzun bezala telesailen aroa bizitzen ari gara, eta asko dira zinemariko berena telesailetan egiten dela esaten dutenak, ni hori esatera naiz iristen, telesailen kontsumitzailea banaiz, baina ez dut horren beste kontrolatzen. Eta arraroa da, azken batean formatu ezberdineko edukiak direlako, eta lehia horretan nik uste baldintza ezberdinetan daudelako. Beste kontu bat da, eta hori ere, Canesen ikusi genuen, ez da nola Netflixek film batzuk estreinatu zituen sail ofizialean, eta horrek polemika sortu zuen, azken batean Netflixek esklusibotasuna duelako ondoren eduki horiek bere plataforman eskaintzeko eta zinemaretoetara beste beranduago iristeko. Orduan, ez dakit, ikusiko da datozen urteetan zer gertatzen den, baina konplikatua da gaia. Beti ere, nik errespetatuko nuke baldin eta zinemari bere lekuak entzen ez badio, zen azken urteetan badirudi, jaialdietatik kanpo bai askoz ere konsumo handiagoa dagoena telesailena, zinemarena berarena baino, orduan hor ikusi beharko da nola jarraitzen duen harreman horrek datozen urteetan. Urtzien initzere jakineko nuke ez delako gehiagi busti, baina egia da Netflixak zabaldu duen atea, akaso beste ekoiztetxe batzuk, EBH edo beste batek inezakete HBO barkatu, adibidez, egitea, gaur Jon Elizalde izan dugu eta nik erastakeria bota nahi dut, 2018ko Donostiako Zinemaldian Game of Thrones adibidez estrenatzea gerta daiteke. Ez, baina agian Patria, Fernando Aranbururen eleberriaren inguruan ingo dute telesail bat HBO-k, eta Espainiako estatuan ekoitziko duen lehenengo izango da, eta ez harritu, datorren urteko Zinemaldian Patria iristen baldin bada. Baina zein iritzi duzu ekoiztetxe hauen sarbideaz zinema jaialdietan? Plataforma hauena, ez dakit, hau igual bolada bateko kontua da, baina zinemak hor jarraituko du. Eta oraindikan ere zinemareto komertzialetan iristen dian pelikulekin jarraituko dute jaialdiek, eta bai egia da indarra handia dakala Netflixek azken aldian, eta HBO-k, eta sarbide hori izango da, nik uste, bai, estreinaldi batzuk bai, baina lehiarako, salde ofizialetako lehiarako nik ez ditut ikusten pelikula horiek eta ez dut uste. Eta gainera, pena da, jaialdi handi batean estreinu bat foko guztiekin jarrita, gero pelikula hori areto komertzialetara ez iristea eta bakarrik gelditzea plataforma horren esklusibitate interneten bereen arpide dunentzako, ezta? Tira, hortxe uzun dizugu ere bai polemikarako gaia edo, baina batzuk egia da gustora izango direla Zinemaldian halako eskaintza ere izateaz. Netflix, izan bezala, aipatu dizueguna. Tira, bikote, nik uste datozen egunetan elkarren berri izango dugula, seguraski itzalean, fokoetatik kanpo ibiliko zarete, baina lanean seguru da eta filmak ikusten eta gozatzen. Beraz, eskerrik asko bai Maialen eta bai zuri Urtzi. Eta tira, seguru nago hurrengo egunetan hitz egingo dugula ziurenik kamerez kanpo eta bestelakoak ere jorratuko ditugu. Eskerrik asko izan bezala biei. Zuri. Animo. Eta bukatzeko, beraiekin batera, argiak itzaltzeko unea dela, ez? Gaurkoan, arazoak arazo, aurrera egin dugu, gustura gaude, beste behin ere Donostiako Zinemaldian elkarlan hau sustatzeagatik eta aurrera eramateagatik, esan bezala, Berria Irutxuleko hitza, Gaztezulo, Zinea Ataria eta Hamaika Telebistak elkarlanen osatzen dugun programa da, eta tira, irailaren 30 arte, gustua baduzu behintzat, bestaldean espero zaituztegu egunero ordubeteko saio hau jarraitzen. Bukatzeko, ohiturari jarraipena emango diogu. Zein den ohitura? Sail ofizialeko trailerrak ikusi nahi ditugu bukaera honetan zergatik. Handia filma lehian izango delako sail ofizialean eta bere lehiakideak ere ezagutu nahi ditugulako. Gaurkoan, Argentinako filme baten trailerra ikusiko dugu. Hain justu, Alanis izenekoa eta Anahi Berneri zuzendariarena.
Horrekin utziko zaituztegu eta nahi baduzue bihar ere hementxe izango gaituzue gure zinemaratoi berezionekin. Besterik ez, izan ondo, aio. Bueno, María, vos tenés un hijo, ¿no? ¿Cuántos años tiene? 1 año y medio. ¿El papá? No, pero en la calle no me gusta. Bueno, lo garpas vos. 500 el polvo, 300 la pieza. No, que yo no trabajo así. No puedo salir. Bueno, si hacemos favor. No quiero chicas, ¡Santiago! ¡Porro! Yo tengo un hijo, ¿te acordás? Ustedes nos dejaron en la calle. Necesito que nos banques unos días porque me desalojaron. ¿Acá? María va a quedarse con nosotros unos días. Sí, 3 o 4 días hasta que consiga un trabajo y nos alquilamos algo. ¿Vos prestas todos los servicios? Sí. Vale, papito, cogeme toda. Dale, Pepita. Así, papito, así, bombón, cogeme. ¡Dámelo! ¡Dame! ¿Vos tenés hijos? ¿Le pagás una niñera o los cuida tu mujer? Pagás el alquiler, ¿no? Con tu trabajo. Bueno, imagínate, yo también.